beste gure lagun batek, la espina vertical. Eta bondi... Hasi. Ointxe. Hasi, bai. Eskerra telefonoa kentzeko. Listo. Prest. Bai. Arratsaldeon danoi. Eskerrik asko etorri zeatu nahi eta baten bat balego streamingaren beste aldean, arratsaldeon zuei ere. Gaur berbelitzen paperak izeneko solasaldi bat proposatuko dizuegu. KM Klubak egitasmoaren barruan, lehenengo zikloaren amaiera da hau, 2 tertulia egin ditugu orain arte. Lehenengoa berbelitzen hiztegia Andu Lertxundiren liburuaren ingurukoa, bigarrena Arkaitzkanoren ulu egiteko Bolondres Bila liburuari buruzkoa, eta ziklo hau amaitzeko hitza gai hartuta egin dugun ziklo hau amaitzeko berbelitzen paperak izeneko solasaldi hau antolatu dugu Andu Lertxundiren eta Idoia Santamariaren artean. Hitza ardatz izan da, ez zitzaigun liburu egokiagorik okurritzen, hitza bera gutxienez 3 edo 4 aldiz tituluan bertan daukan liburu bat baino. Berbelitz hitza, berba, ele eta hitz. Berben arteko junturatik edo sortua delako. Aurkeztu egingo dizkizuet, hasiko gara pixkanaka gai batzuk jorratzen, eta amaieran galderentzako tartea utziko dugu, beraz, lapikoa borborka hasten baldin bazaizue, pentsatu amaieran izango dela tartea nahi duzuen hori galdetzeko. Idoiarekin hasiko naiz. Idoia Santamaria itzultzaile donostiarra, 2004tik aurrera Eluiar Fundazioan ari da lanean, itzultzaile, zuzentzaile eta irakasle. Euskal Filologiako lizentziaduna da eta bikoizketan ibili izan zen, testuen itzultzaile eta egokitzaile, eta 2000 urtean Europar Batasuneko erakundeen itzulpen zerbitzuko itzultzaile gisa hasi zen lanean. Itzulpen literarioari dagokionez, bereak dira, berak ekarri dizkio euskerari, Ingeborg Bachmannen aldi bereko esaterako, 2020 urtean itzulpengintzako Euskadi saria jaso zuena, eta baita Sebalden Austerlitz eta Dürrenmatten ehiztaria eta haren borreroa ere. Eta gaurko honetan zergatik dagoen hemen, besteak beste, berbelitzen hiztegia liburuan Angel Lertxundiren editore lana egin duelako. Beraz, ondo ezagutzen du Anduren lana lehendik eta orain kontan idazlearen tailerra barru-barrutik ezagutu ahal izan du. Angel Lertxundi, Andu Lertxundi ezagutzen duzue euskal idazlerik garrantzitsuenetakoa, hainbat novela, ipuin liburu, hemen ari gara aurkiak hartzen. Jarraitu egingo dut. Andu Lertxundi, hainbat novela, ipuin liburu, saiakera, haur literaturako liburu, zor dizkiogu berari, nola ahaztu Berria egunkarian egunero 14 urtez idatzi zituen zutabe ederrak, oraindik ere faltan hartzen ditugunak, eta azken urteetan nabarmenduko gendituzke txatalez, teselaz, fragmentuz osatutako bere lanak, saiakera literarioak, memoria lanak, literaturaz, itzulpengintzaz, letrez, idazketaz, hizkuntza txiki batean idazteaz, geure komunitateaz egindako hainbat gogoeta eta pentsamentu josten dituztenak. Hasteko eta bain eskerrik asko bioi, gonbidapena onartzeagatik. Handuk askotan esan eta idatzi izan du, idazlea eta itzultzailea elkarren osagarri, elkarren lagun, elkarren elikatzaile, makulu, irakasle eta ikasle direla. Eta gaur,
elkarrekin hizketan jarriko ditugu idazlea eta itzultzailea. Idazlea eta haren editorea. Eta solasaldiari hasiera emateko hain zuzen ere zuen arteko harremanaz galdetu nahi nizueke lehenbizi. Jakin nahi nuke nola suertatu zen, nola gertatu zen zuen bion arteko ezagutza, eta nola iritsi den Idoia Santa Maria Angel Lertxundiren editore izatera. Zergatik pentsatu ote zenuen handu, Idoia izan zitekeela pertsona egokia berbelitzen hiztegian laguntzeko, lan hori orrazteko, interlokutore lan hori egiteko, eta ze izan den elkarren gandik ikasi duzuena, zer ikusi duzun Idoia Anduren tailerrean, eta zer erakutsi dizun zuri Andu Idoiaren tailerrak. Nik uste dut Idoia ezagutu dudala 2010-etik gora edo eizieiko bileran bat edo beste, edo ekitaldiren bat, edo zerak, eta badakizu nor dan, eta zerak, baina beste traturik ez genuen, eta nik berarekin lehendabiziko tratu izan nuen 18an, zerak irakurri diurre ematen epailea eta haren borreroa irakurri nuenean. Alegia, nik ezautu nuen itzultzailea. Eta nik ezautu nuen oski Idoia, baina nik ez nuen personalaki ezautzen. Eta gertatzen zen gainera kasu hortan, nik oso maitea dudala diurren bat, eta itzulpena asko gustatu zitzaidala, eta orduan irakurri nuela takada batean esateko moduan. Eta hori aurretik irakurria nuela liburua. Eta hori da lehen da biziko nire erlazioa. Hain zuzen ere letren bidekoa, ez personala. Eta gero, zirkustantzi batzuen gatikian edo, telebistako programa bat, badago zeraken... Artefaktua. Ilaski Sarranok aurkezten duena, artefaktua. Artefaktuan, elkarrezketa bat egin zidaten, urte terdi lehenago, Juan Cruzekin batera, Juan Cruzek egin zuen, nire editore lana beste liburu batean. Eta orduan, bigarren liburu, nire liburu baten, beste programa bat egin behar zala, eta orduan, Juan Cruzekin etzan egokiena, bestela ezak. Eta lagun komun batek esan zidan, aipatu zidan bere izena. Eta, ninola liburu asko gustatu zitzaidan eta primeran, eta hola izan zen, modu hortan, elkarrezketa egin zidala liburu horretaz. Okerrezmenago behatxuloan izan zala. Eta hortikan aurrera, harreman pixka bat izaten pixkanaka, eta asko idatzi zetela. Eta ja ni bultak ematen ari nintzala liburu honi, aspalditik ari nintzala bultak ematen. Eta materiala jasotzen eta hori. Baina ja aiatu nintzanean puntu batea heldu behar niola liburuari, Jorge Jimenezek nintzegin nuen, eta aurrea eta editorea. Eta berak esan zidan zerarena, lehenago Juan Cruzek nire liburu baten editore lanak egin zituen, eta orduan berri ere hori. Eta esan nion, ezetz nahiago nuela Idoiarekin, eta ez Juan Cruzengatik, baizik eta itzultzailea zelako. Eta orduan liburu hontan kontatzen den guztiagatik eta daukan espiritu itzulpen gintzari inguruko zera hori ila esango nuke obsesio hori dagoen ez liburuan itzultzaile bat esperientzia hori duena izan zitekeela editoreuna. Eta horrela ni Juan Cruzekin hitz egin nuen eta Juan Cruzek gero
gure lana revisatu egin zuen azken bat eman zion. Buelta bat eman zion, eta horrelaxe horren ondoren beste hainbat zirkunstantzi izan dira elkarrekin. Batez ere, bi kontu. Hainbat lan topatu zaizkigu lantxo batzuk edo egitea, pintore bat hiltzen da zerak garaian, epidemiaren garaian, eta harren omenez egin zan zarautzen zara bat, erakustaldi bat, eta han tokatu zitzaidan zara bat, testu bat idaztea. Testu hori, bai zuzendu eta bai erderara pasa, egin zuten berak, eta horrela, pixkanaka, zerak, komunikatzen gera, nezarak, Imailez, edo... orain komunikatzen gera nezera, ez? Eta komunikazio horretan gaia etengabekoa da, nik zer irakurri dudan da bera zer irakurri duen, eta horren arteko hori, eta ez dakit ezagutu duzun, ez dakit artikulu bat izan liteke liburu bat, eta ez dakit ikusi duzun, hau, eta uste merezi duela, gustatuko zezula eta zata. Horrelako harreman bat daukagu, hola, sesamonuke banik oso, hori, kalean, zurrutean ibiltzeko moduko harreman bat. Bai, bueno, nik esan nuke bukaeran esan duzun hori kalean zurrutean ibiltzeko horren aurretik. Liburu eta artikuluen bata bestaren informazioa pesatzeari. Nik uste dut Berbelitzen hiztegiaren ostean gelditu zaidan sensazio onenetako bat da informazio, bion artean sortu den informazio kontrabando etengabea. Bai liburuei buruzkoa, bai egunkariko zei buruzkoa. Esanet, zuk lehen aipatu dituzu beren berriako artikulu gogoangarri horiek, bai egunerokoak lehendabizi, eta bai gero hilean behin idazten hasi zinen nahiek. Eta kuriosoa da, seguruna adinak ere badu zer ikusia, baina prensa irakurtzeko bakoitzak bere moduak ditu, eta niretzat behintzat berria irakurtze, urte horietan berria irakurtzeko modua zan beti Angelen artikulua irakurtzea, hori zan lehenengo gauza, eta gero gainerakoa. Eta hori ez dut berriarekin bakarrik egiten, beste gauza batzuk, beste prensa batekin ere egin dut, nik gaur egun oraindik ere Pais irakurtzen dut, eta Paisen ere badaude zutabe gile batzuk horrela irakurtzen ditudanak, lehenengo gaur asteartea da, gaur David Truebaren zutabea, eta gero gainerakoa. Eta hori batzutan oraindik ere egiten dugu, adibidez, bioi gustatzen zaigu, larun batetan, Leila Guerrierok idazten dituen artikuluak zutabea Paisen, eta hori askotan egiten dugu, orain ez, udan etena egiten duelako, lasteresiko da berriz, baina hori askotan egiten dugu, larun bat goizean, irakurri Leilaren gaurkoa, Niretzat hori letra zalea zeranean, nire lagunekin ere egiten duen gauza bada, eta niretzat hori nire egunerokoaren parte politetako bada, nola baita esateko. Eta hori da bion artean gelditu zaigun gauzatako bat, Niretzat izan zen, sorpresa, lehendabizi, sorpresa gauza asko, baina editore izatea proposatu zidanean, gelditu nintzen pixka bat, xokeatua, egia esan, nintzen sekula aritu ni inoren editore. Eta, baina zer dan batzutan inkonstientzi puntu batekin aritzea, halako hain alde erakargarria ikusten diozu, nahiz eta sekulako beldurra ematen dizun, baietz esaten diozu, iaia bi aldiz pentsatu gabe, eta gero esaten duzu, pingo dugu zerbait, Egia da tartean, berak aipatu bezala, egon zirala beste lan batzuk, nola baita esateko, egon zan baita ere, batetik zuk aipatu duzun artefaktuko harreman hori, luze xamar jo zuena, eta gero nik uste izan dela baita ere liburu honen
inguruan sortu zana, hau izan zen EHUk antolatutako liburu bat, nolabait Angelen lana hartzen zuena, baina alderdi askotatik. Ales Gurrutxagak eta Beatriz Zabalondok egin zuten koordinazioa, eta niri eskatu zidaten orduan, Angelek itzulpen gintzaren inguruan esan eta idatzi ditunak pixka bat jasoko zituen artikulu bat idaztea. Horrek ekarri zidan noski dokumentatu beharra, eta lehendik irakurrian ditun saiakera horietara berriz ere bueltatzea pixka bat hain zuzen ere artikulu hori idazteko. Orduan, horrek berak ere nolabait gertu du idazlearen gana eta baita personaren gana. Orduan, pixkat hori dena izan da. Eta horren inguruan sortu zen Berbelitzena, eta gero jarraitzen dugu gure informazio kontrabandu horretan, ez dut uste, nik behintzat ez dakat eteteko asmore. Eta Berbelitzen kasuan, nolako izan da lana? Prozesu hori, edizio lan hori nolako izan da? Angelek hobeto esplikatuko du hori, baina nik nire partea esplikatuko dut. Iztegi badenez, edo iztegi bat bezala antolatua dagoenez, letraz letra dago noski idatzia, eta orduan erabili dugun sistema izan zen, Angelek letra bat osatzen zuen bakoitzean, letra bat bukatzen zuenean pasatu egiten zidan irakurtzeko. Eta nik horren gainean irakurtzen nuen, eta batez ere berak idazten zuenak niri burura ekartzen zidana, esan diret, ez soilik zerbait zuzendu beharra, hori norbaiten testu bat irakurtzen duzunean beti egiten duzun zerbait da. Baina hortik harago zen pixka bat, berak egiten zituen loturak nolabait niri ere ze ekartzen zidaten. Berak aipatzen du hori, badakizue hori Angelen liburuetan, nik beti esaten dut Angelen liburuak modu askotara irakurri daitezkela, baina modu niretzat zoragarri bat da irakurketa liburu bezala irakurri daitezke. Hainbeste referentzia ematen ditu, batzutan ezagutzen dituzu askotan ez, eta da pixka bat bata bestearekin lotzeko modua ez. Orduan, horixe bera egiten nuenik, edo ni saiatzen nintzen egiten, bera pasatzen zizkiran testuekin. Berak Josef Roth aipatzen baldin bazuen, basaten, Rozek badauka alako liburutan beste aipamen hau honi buruzkoa. Edo Bachmanek ez dakizer. Alegia, biontzat horreren ikuste dut badagoela gauza bat importantea da. Bion referentzia literarioak, neurri batean behintzat asko koizitzen dute. Europa ekialde, Europa erdialde eta ekialdea bioi asko interesatzen zaigu. Berak Italia oso ondo ezagutzen du, eta Italiako autoreak ere bai, nik askoz gutxiago. Baina badegu nolabaiteko afinidade bat Europa zentrala eta ekialdekoarekin. Orduan, horko berak Berbelitz irakurri baldin badezu eta beste saiakerak irakurri baldin badituzu, askotan aipatzen ditu inguru horretako idazleak, eta orduan nik ere irakurtzen nituenean, nire erreferentziak ere batzuk bazeuden hor. Orduan erreza zen, honek hau esaten du, honekan alakoa esaten du, eta igual balioko dizu. Piskat hori izan da, erabili dugun sistema. Oainzuk, idazterakoan nola egin dezun. Bai, Imperio Austro-Hungarua erori izan, eta handikan sortu zen literatura zoragarri bat. Eta literatura zoragarri bat ez hizkuntza batean, baizik eta hizkuntza askotan. Eta nik beti esan duet, euskararen literatur mundutik begiratu beharko geniokela askoz ere gehiago Europari, Amerikari baino. Eta Amerika esaten dudanean, esaten dut, iparralda, eta beste modu oso desberdinetan estatu batuetara edo ego Amerikara. Modu desberdinetan, baina diferente. Europarrak era, eta hainbat testu oso bilak ditugu. Oso, esango nuke, neurri batean etxekoak ditugu. Eta niri, betidanik gustatu izan du zaidan literatura bada, eta gero berari ere alaxe, eta normalean, uste, elkarri gure liburu ez aparte
elkarri gure esan edet euskarazko liburuz aparte, elkarri komendatu dizkigunak, gehienak Europara direla. Bai. Eta ez erabaki hori hartu degulako. Ez eta hori izan dela kontua. Bera pasatzen zizkien apunteak, zuzenketak, apunteetan sugerentziak iradokizunak egiten zizkidan, eta alako talako autore batzuk, eta asko alemanak, normala da bezala, berak ezak, baina begira, zerak Austerlitzen, zerak agertzen da pasarte bat eta igual zerbait esango dizu. Honek eta, baina beste batzutan, bazan baita ere, erriteiteko ere. Alegia, atentzio emateko ere kontu batzutan. Eta bapaino gehiago ditut gogoan, baina bat geratu zitzaidan markatutan. Eta idatzi eta ekarri dut, ze oso interesgarria izaten da, esplikatzeko, editore baten lana zein dan, hor nire ustetan zein dan. Eta berak ez daki, zein irakurriko dudan. Ui, ama. Testu bategatik gero izango dut zein dan testua, nirea, eta esaten dit. Bitxia egiten zaitau. Aipatu nahi dituzun kontu guztiak lotut ez balude bezala. Kuadro bat, paisaia, natura, gizartearen metafora, zientzia, ekonomia, gehitxo. Ez dakit. Baina iruditzen zaite zen gai horiek guztiak destinatu eta paragrafo batean laburbildu nahi izan ez gero, beste buelta bat eman behar duela testuak. Edo bestela, luzeago garatu. Ez bakatu. Edo bestela, luzeago garatzea. Ni zuzendu egin dut, zuzendu garraz duen. Bueno, orduan, gorde egin nun, noski beste gainontzo guztia bestela, daude PDF-etan, eta hor dauzkat bere dokumentuak. Gaur bezala erabiltzeko. Eta orduan, etxego goratuko zen testu da. Marko eta natura. Eta hasiera du, pinturak hartu, gustoko paisaia bat pintatu, olioa lehortu zaiego, kuadrari ondo doakion marko bat jarri, eta listo. Eta gero, egiten dut hortikan abiatuta, zera bat, desarrollo bat, garapen bat testuarena, astuna, gauza pila bat sartuta dagoena, nolabait etorkizunaren beltzari buruzkoa, eta bar, eta markoa, eta natura izeneko zera. Eta, klaro, hori irakurrita gero, papelera, eta hori nik enegien. Bigarren aldiz irakurri nuen, bere abisua, eta baita ere testua, eta egin nuena zan nire testua puskatu, baina berri bat idazteko. Eta orduan, berri hori, da, justu, hasiera erabili, markoa eta pintura eta ez dakiz eta bakizet, eta nira pasa. Eta nire orduan, kuadroren aurrian nago. Eta ez naiz mundu zerat, baizik eta nitaz ari naiz. Eta hartzen du, beste modu bat, zierot ezberdina. Eta nik guztua geratu nintzen, eta ondo torri zitzaidan lezioa, editoriak eman zidan lezioa. Ez dakit merezi duen pasarteak irakotzea ez da oso luzea, paragrafo bada. Hau, eta behar relit. Orduan, esan zen pinturak hartu eta bar, eta segitzen du. Kuadroa etxeko horma nagusian zintzilik. Erdi figurazio, erdi abstrakzioa, ederra da eta aldi berean ugaria. Asko aldatzen baita, momentu batean aurretikan esaten da,
lagun batek oparitu diola zerak. Aldatzen da, baita kuadroaren percepzioa zure tempoaren arabera. Edo argi aldaketaren eraginez, edo irakurri duzun azken poemari begira. Eguneroko sekustantziak, bizitzarenak, munduaren joanetorriak itzultzen dituzu kuadrotik. Begi kolpe batean, naturaren oreka idilikoa ikusten duzu, eta hurrengoan, hondamendi totala. Eta horrela segitzen du, eta bukatzen da paragrafoa esanez. Sarri begiratzen dio kuadroari. Ez aldatu, ni aldatzen da. Eta ez da kasi ikusirikan, eta zorionez, nesan duen bezala abisu horre. Orduan, hortikan asko du editoreak. Ezaguna da, Calverren kasua, non editoreak, Gordon Lish, uste parte luze batean, bere liburu bateko parte luze batean, 175 aldatu omen zion. Eta bestiak? Moztu gainera, ez? Aldatu eta moztu batez ere, ez? Kimatu. Bai, alegia askotan esaten da Carverren estiloa, ez dela benetan Carverrena, baizik eta bere editorearena. Hori. Esaten da batzu. Editore bat zerban, komplikatua da esaten, baina editoreak behar du ez hizkuntza ondo ezagutu hori bakarrik, behar beharrezkoa du halako ikuspen literario bat, ezagutu behar du literatura, eta izan behar du gusto artistiko literario bat, ez da zuzendu hemen ergatiboa gaizki dago eta ez dakiz zer, hori baino asko zer egutira gondua editorearen lana. Eta horregatik editore etxe handietan bi figura egoten dira. Batetik bada nolabait editorearen administratzailea eta bestea da liburuaren kontuak hartzen duena eta gidatzen duena. Inglesez editor eta publisher, ez? Bere izten dituzte. Hortan fama handia zuen, orain ez dituzta inbeste, baina fama handia zuen garai batean Anagrama argitaletxeak. Bertako zuzendariek interesatzen zizkion liburuak, berak editatzen zizkion. Jorge Herraldek. Berak egiten zuen bai lan bat eta bai bestea interesatzen zizkion idazleekin. Bai, hain zuzen hori galdetu nahi nizun editorearen lanari buruz, ze akaso badauka azken liburu honetako zuen harremanarekin zerikusia galera batek ere. Zuretzat, Jorge Jimenez izan da laguna, editorea, itzultzailea, interlokutore bat, hainbat eta hainbat urtean, ez? Eta pentsatzen dut, igertzen da liburuan bertan, ez? Badago galera hori eta galera horrekin batera, askotan gutxi aipatzen den zerbait, edo agian irakurlek hainbeste pertzibitzen ez duten zerbait, eta nik uste idazlentzat oso garrantzitsua dena, konfiantzazko interlokutore bat izatea, kritika zorrotza egingo dizuna, aldi berean zure lanean sinisten duena, animatuko zaituena, proposatuko dizkizuna gauzak, erreferentziak konpartituko dituena. Ze uste dut, badirela idazle batzuk, nik entzun izan diet, segurazki ez da kasualitatea emakumeak izatea, ez Arantxa Huerta Bizkaiari edo Maria Sunlandari sekula ez dutela edizio lanik izan, ez? Eta iruditzen zait, normalean idazle honen atzean, editore onak ere egoten direla eta harreman horrek asko elikatzen duela idazlea. Eta, aipatu duzu pixka bat hori, eta hortaz galdetu nahi nizuen, zuri ere bai, ze itzultzailei hauetzaile behin ere galdetzen, baina uste dut itzultzaileek ere agian bestera batera, baina bilatzen duzuela interlokuzio hori edo konfiantzazko kritika egingo dizuen norbait, zakit, nola bizi duzuen hori. Bueno, itzultzaileek, editoreak, itzultzaile, nik nire esperientzitik hitz egingo dut. Nik nire lehendabiziko aldi berekorekin adibidez,
aldi berekorekin eta Durrematekin. Xabier Olarra bata literatura universalean aterazalako eta bestea biak dira kasu horretan, bai aldi bereko eta bai epailetearen borreroa literatura universalean ateratziren, eta garai hartan Igela zen literatura universala argitaratzen zuen etxeetako bat, eta orduan oraindik Xabier Olarra zegoen editore. Beraz, suerte ikaragarria, zekara, Xabier Olarra da itzultzailea, izan da 30 urtez Igelako editore, eta gainera itzultzailea bera. Orduan, itzulpen prozesua bera ondo ezagutzen zuen persona bat, eta gainera argitaletxearen eta edizio kontuak ere bertatik bertara ezagutzen dituna. Beraz, nik alde horretatik izan dut sorte handia. Eta gero, hurrengo liburuetan, lehendabizi Igelan eta gero orain laizteraterako dan beste batean Pamielan, Lander Majuelo izan dut, nolabai Xabier Olarraren ordezkoa izan dana Igelan. Eta gero Igelatik Pamielara joan dena. Karo, itzultzaileen artean badago praktika bat nik uste dut, batzutan editorearekin zerikusia, editore profesionalarekin zerikusia ez duena, eta da, euskeraz behintzat, euskerazko literatura itzultzen dugunen artean badago nolabait praktika zabaldu xamar bat, eta da, gure artean, gainerako itzultzaileon artean, bakoitzak du bere nolabait esateko konfiantzazko zirkulua. Idazle askoren kasuan. Idazle kasuan ala izango da, eta pasatzen nik argitaletxera ezer bidali aurretik beti pasatzen diet hiruzpalau lagunei irakurri dezaten, eta hiruzpalau lagun horien artean egoten dira batetik itzultzaileak eta bestetik baitere sudur literario fin xamarra nire ustez daukan jendea. Nire itzulpen guztietan adibidez, Juan Garziak irakurri du, batzutan Maialen Berasategik irakurri du, Beñat Sarasolak beti irakurri ditu, kasu honetan azkenengoan Angelek ere irakurri du. Esan ere, zuk bilatzen duzu afinidade moduko bat, bai afinidade literarioa eta bai hizkuntzaren erabileraren aldetik, eta bai novela hori irakurrita esango dizuna registro honek ez du funtzionatzen, hitz egiteko modu honek, itanoa nik enuke hemen sartuko harreman honetan, holako gauzak esango dizkizuna. Alegia, zu bezalaxe itzultzen aritzen den jendea eta literatura irakurtzen duen jendea. Nik galbae hori pasa arte, ez dut ezer bidaltzen argitaletxe betera. Eta gero argitaletxe batean eduki behar dut, aldala, konfiantzazko editorea. Konfiantzazko editorea batutan ez da, ze hori ere gertatzen da, garai batean argitaletxe guztietan zuzentzaileak zeuden, egunkarietan zuzentzaileak zeuden bezala, hori desagertu dago, ia era bat. Alegia, edo editorea bera zuzentzeko gai da, edo bestela aurrez esan dizuedan galbae horretan zuzentzen da gehien bat, eta argitaletxera iristen denean apenas du, alegia, editore horrek apenas du behintzat zuzenketa lanik. Hori bai, nik suerte izan dut adibidez, Landerrek berak adibidez, nahiz eta zuzenketa kontuak beti beste norbaiten esku utzi dituen, bazpada ere, sudur literario oso fina du, eta beraz, bai registro kontuak, bai hizkuntza egokia da personaje hauen arteko hizkerak funtzionatzen duen edo ez du funtzionatzen elkarrizketa batean adibidez. Hortarako adibidez nik oso jende finatu bat beti, batetik bai lagun artean, itzultzaileen artean, eta bestetik tokatu zaizkidan editoreak alde horretatik ere oso egokiak izan direlako. Baina badakit ez dela izaten beti kasua. Eta pena da, esan ere zekaro, azken batean liburu bat, bai idazle batena, bai itzultzaile batena, engranaje komplikatu xamarra da. Esku askotatik pasatzen da hori, eta nire impresioa da batetik, batez ere arrazoi ekonomikoek bultzatuta, eta hori hizkuntza guztietan gertatzen da, baina euskararen kasuan hori oraindik askoz nabarmenagoa da, oso gutxi irakurtzen degula, oso gutxi saltzen dalako, gutxi saltzen dira idazleenak askoz gutxiago itzultzaileonak. Orduan oso zaila da argitaletxe batek ere diru inbertsio handia egiteko kapazitatea izatea prozesu horretan guztian dauden pauso bakoitzerako. Orduan
Ze gertatzen da, Euskal Gintza deitzen dan horretan askotan gertatzen dana, eta da lan asko eta asko musutruk egiten direla jendearen artean. Beste leliak ateako, tristea da, baina hori errealidade bada. Orduan, nik behintzat nire lagun itzultzaileen artean pasatzen dudan galbae hori, denak egiten dute, musutruk, eta denok oso harreman ona daukagulako gure artean, eta nahi degulako gurea eta bestearena aldik eta ondoen atera dadin, ez? Orduan, hori da realidadea, beste askoz gauza ederragoa konta genitzake, baina realidadea hori da. Nik idazleen artean zein dan egoera ez dut oso ezagutzen, hori zu jakingo ez gogoetan. Bai, nik ezakit, egia esan da ez dut ezagutzen, jende asko izan duenik editorea atzetik, nik zuetik izan dut, hasiera-hasieratik, hainbat lan, Jorge Jimenez zehatzen zizkidala. Eta aitortu behar dut, Juan García existitu ez balitz, otxopetxez ditzatekeela tana, den otxopetxe. Zergatik, eta hori zugarria egin zidan zergatik, eta nik asmatzen nuen izkera, orain dala ez dakizen nan bendeko izkera hori, neuko asmatuak, sistema gramatikal eta zara bat eduki behar zuen. Eta emango ziona, eta nik gramatika zalea, gramatika ez dut behin ere jakin, latinezkotikan aurrea, handikan ere, handikan zeratzen naiz, alimentatzen naiz. Eta Juanek lan handia egin zuen, otxopetxe. Eta gero ondoren Jorgeek ere egin. Eta horrek zerak ematen dizu. Ematen dizu lasaitasuna handia. Eta gero beste gauza bat, nik uste idazle askok egiten duguna elkarren artean, eta da, badaukazu lagun kuadrilla bat, zeinei pasatzen diezun, batzutan gehiagori, bezetan gutxiagori, eta segun ze testu klase da, baina irakurreko aldiak zera bat eta begiradatxo bat emango aldiokeko ni. Edo, ezak horrelako eta igual, liburu bat argitaratu baino lehenago, 3 edo 4 lagunek irakurri dute, eta orduan horrek ematen dizu beste lasaitasun bat. Baina batez ere, lasaitasuna zuri, baina batez ere lasaitasuna testuari. Ze daudelako, esperientzia duten personak idazle moduan, irakurri dutelako. Ez hori, eta ez die irakurketa sakonak izaten, baina deskubritzen dizkizuten, utxuneak edo hobetzeko kontu batzuk eta galakoak. Eta zerak esaten dutenak, arantxak eta zerak esaten dutenak, ulertzen dut, kexu hori ulertzen dut, ze bakartasun hori eta publikoaren aurrean, zure zerarekin bakarrikan, zure konfiantzarekin bakarrikan, gogorra da. Nik kexutik baino gehiago entzun izan diat harriduratik, hainbat eta hainbat urte ofizioan eman ostean, jabetu direlako, badaude beste harreman klase batzuk, edo badaude beste interlokuzio batzuk guk izan ez ditugunak, eta belaunaldi kontua ere bada, eta gero aipatu dugun hori, kuadrilla literario hori ere egin behar da, orduan hasi berriak askotan ez du inor ezagutzen, ez daukan hori pasa, hori edozin sistematan gertatzen da, baina gurean ere bai, eta baduka bere impactua, horregatik aipatu dut. Aipatu duzue, kideen arteko eskuzabaltasuna, elkar truke hori, eta
esango nuke, eskuzabaltasun hori pertsonen artekoa izan daitekela, baina baita letrekikoa ere. Eta galdetu nahi nizuen zerbitzuko lanaz, handu zuri entzun izan dizut, zure hainbat testu batez ere didaktikoak eta aur literaturako hainbat eta ez liratekela existituko zerbitzuko lan hori gabe, hau da, komunitatean utxune bat sumatu edo hau behar du euskerak edo hau behar dute umeek eta horri begira egin izan ezpa zenitu. Eta uste dut, itzultzaileen artean ere badagoela, euskarari emate hori batzuetan ez hau nork irakurriko du, baina euskarak behar du testu hau, eta zerbitzuko lan hortaz, edo zerbitzuko lan horrek zuen lanean izan duen, aspektu horrek izan duen garrantziaz edo daukan garrantziaz galdetu nahi nizuen. Nire esperientzian berehala, Zarauzko ikastolan egon nintzen, eta gero seminarioko irakasle eskolan, baina tarte horretan, esan beharra daukat, 11 urtekin ezagutu nuela eta nik irakurri nuen lehendabizikotako liburua edo euskarazko lehendabiziko liburua izan zala Xabi Artxo. Baina Xabi Artxo gerra garaiko liburua da. Eta ni 11 urtekin, ari naiz, gerra eta ez dago, urruko liburu bat praktikoki ez dakatik neskatzerik ez dagoelako. Eta gero, handikan 18 bat urtera edo, 16 urtera edo, irakaslenago Zarauzko ikastolan, eta non ikasleek irakurtzen duten baita ere Xabi Artxo. Gau, panorama oso tristea da. Ez da gauza hundirik mugitu. Partikoki orduan aur literaturarik etzan existitzen. Bazaduen testu batzuk, testu solte batzuk eta bar, baina praktikoki ez den existitzen. Orduan lana egin bertzen duen bertan. Guk egiten genuen lana, ikaslei, nik ematen izkien izenburu estrambotiko batzuk, edo batzuk eroak, beste batzuk esain beste, ez dakizet, eta ipuin baten idatzi behar dezue. Eta orduan egiten genituen gero, multoko biztan, halako kuadranotxo batzuk, 4 ipuiekin edo 6 ipuiekin, eta bat. Eta horrekin argitaratu genuen liburu bat, enoiko ondo funtzionatu zuena bere garaian, aurra ipuin denean. Tartian, idazlen artian, ume haien artian, Andoni egaina dago. Eta hortikan abiatu zen, hainbat eta hainbat testu umeentzat egitea, eta humorea, eta ez dakiz eta bakizer, baina bide horretan, egokitu zizteskidan, 2 lagun haundi, eta biak marrazkilariak. Antxon ezerak, gure... Olariak, gure Antxon Olariak alde batetikan, eta bezetik marrazkilari bat orain aterako zait Bilbotarra, neko gazterik hiltzena, apuntatu da gate, bakatu. Egile hor ez da izango. Egile hor. Ez, emakume. Emakume. Asun Baltzola. Asun Baltzola. Eta ez zaita aztuko, Asun Baltzola zetorren, Bilbotarra Italian egondakoa, eta Madrilen lan dezente egindakoa, bertako argitaletxe honenetan. Eta etorri izan, propio euskararen mundura, euskaraz etzekien, baina bai laguntzea, orduan txasitak eunden bideari laguntzera, eta bere magazkiekin eta bar. Eta sekulako lana egin zuen. Eta esan zuen, ez dago, adin hortan, inundikan ere, testu honena izan da ere, testu hori ez baldin badezu apaintzen, ume bat ez dezu konkistatuko. Ez baldin bada... Ja konkistatuta dagoena. Bai, eta oso jende, ona juntatu ginen, bildu ginen, eta eskerrak horri, nik Antxonekin eta baiare behin asunekin, lan deixente egin nuen,
baina beraiek zekarten baita bere esperientzi magazkilari bezala, eta orduan hitz egin genezakeen arteaz. Ez genuen hitz egiten euskarari buruz. Hitz egiten genuen liburuaz. Sentidu zabalenean. Etzan ja gien lan euskara lantzeko kontua bakarrikan, baizik eta euskara landu behar dela bai, baina kalidadearekin euskaran eta kalidadearekin magazkietan eta barretan. Eta ez pixkat filosofia hori ez. Eta gero tokatu zait bateko zinea dela, eta besteko ez dakiz zer dela, eta bar. Eta irizen zaizu, eta nola izan zen xulagarekin niri begiran euskan, eta orduan ez dakoazu bai esan beste erremediorik, eta orduan zirkustantzia askotan tokatu zaizu hori egitea, ez? Eta, bueno, esperientzia horietatik ere ikasten dezu. Baina momentu batean, zure buruari planteatzen diozu, egia da, gauzak ja normalago daudenian, haste zerala, azarela, planteatzen eta da, ni eta gizartea, ni eta soziedadea, ni eta euskara, nik nire ikuspegitik aldutan onena eman dezaket, zerbitzuko lan hori orain arte egindako moduan, alegia, ez bestek agindutako lanak eta ez premia horiek daudelako, baizik eta nik premia dudalako gauza batzuk egiteko. Eta uste dut, jendeari, irakurlei, zerbitzu bat egiteko beste modu badala. Eta, bueno, beste garai batean gaude. Garaiari deitzen genion tapatxuloa. Tapatxulo lana deitzen genion. Eta egia da, eta txuloak tapatzen jarrutekin jala eta bar. Baina, bueno, hori ere egin genuen, eta nik uste dut, nahiko bide honetik ibili ginela, ez? Baina gaurko templea ja beste bada. Gertatzen dena da, askotan ikusten dezula, individualismo asko ere gehiago. Onerako, baina baita ere, gutxiago hitz egiten dugula gure artean, ez daukagula garai artean bezalako komunikaziorik, eta ari naiz, idazlei buruz ari naiz, ze gutxi komunikatzen geran, eta bueno, horrek ere baditu bere arriskuak. Norbera bere munduan sartzea eta bar, importante izan da ere, azkenean, komunitatea batean gaudela, eta komunitate batean gauden egoeretan, ez? Eta, bueno, Azure kasuan idia. Bai, nik uste kasu honetan, seguruna idazle eta itzultzaileen ikuspegia, akaso ez dira berdinak ere. Gulertzen dut oso ondo, batetik, belaunaldi kontua ere bada, ez da, hasieran aipatu dezun, lan hori, ez da, eta patxulo lan hori. Itzulpenekin, tradizioan egin diranekin, nik uste dut, itzulpen gintzarekin gertatzen den, edo bintzat euskal itzulpen gintzarekin gertatzen den gauza berezia idazleek, euskeraz idazten duten idazleekin gertatzen ez dena da. Esan edo, euskeraz idazten duen idazle bati, euskeraz irakurtzen zaio, 189 ala beharrez, batetik beste hizkuntzetara oso gutxi itzultzen diralako, eta bestetik, euskaldunak ere asumitua daukalako, euskeraz idaztitakoa, euskeraz irakurriko duela. Itzulpenekin hori ez da hain automatikoa. Alegia, oraindik euskaldunek ez dute kanpoko literatura euskeraz irakurtzeko ohiturarik. Ezakit izango duten egunen batean, baina oraindik hori horrela gertatzen da. Eta ez da gertatzen bakarrik gaztelaniaz edo frantsesez argitaratzen direnekin. Hori neurri zabal batean logikoa litzateke, nik ere nahiago dut Delibes gaztelaniaz irakurri, itzulita baino, zerbait esateagatik, ez? Baino, berdin funtzionatzen du gaztelaniaz idatzita baldin badago, frantsesez idatzita baldin badago, edo polonieraz idatzita baldin badago. Alegia, polonieraz idatzitako liburu bat, euskaldunek nahiago dute gaztelaniaz edo frantsesez irakurri, eta ez euskeraz, itzulita baldin badago.
Hori da daukagun realidadea. Eta orduan, alde horretatik, nik uste euskerara itzultzen dana, euskarara itzultzen da literatura, noski komunidadeari egiten zaion ekarpen izugarria da. Ez dakitena da, zenbatearoinoko eragina daukan horrek benetan komunidadean. Esaten dudanean, ekarpen handia dela, ez dut esaten itzultzaileon burua handitzeagatik, baizik eta azken batean itzultzaile batek egiten duena da, hizkuntza horretan, bere hizkuntza horretan, kasu honetan euskeraz, orain ordura arte sekula esan ez dana da benitzai, Zimbroskaren poemak, euskeraz sekula esan ez diranak, itzultzaile batek ekartzen du hori euskerara. Eta bihurtzen du, neurri batean, euskal literaturaren parte. Hori da beste hizkuntzetan gertatzen dana. Esan edo, inok ez dugu pentsatzen, Zimbroska irakurtzen dugunean gaztelania, inok ez dugu pentsatzen, Zimbroskak Polonieraz idatzi zuela, bueno, bai, itzultzaileek noski, beti horretan gaudiltzalako. Baina esan nahi dut, iruipena daukagu Zimbroska gaztelaniaz idatzi zuela. Edo espiritu horrekin irakurtzen da askotan kanpoko literatura. Orduan, hor badago zerbait, hori ez da nik esaten dudan gauza bat, orain dela urte batzuk, Espainiamanago 2019an, Xabier Olarrak idatzi zuen artikulu bat, hain zuzen ere, Igela argitaletxeak 30 urtez lanean aritu zala, pixka bat rekorrido hori aztertuz, aipatzen zituen zenbakiak, itzulpengintza eta euskeraz idatzitako liburuen artean zeuden aldeak, eta aipatzen zuen besteak beste, 30 edo 40 urte hauetan alegia, 80ko hamarkadan nolabait euskera normalizatzen hasten den eta hezkuntzan sartzen hasten den momentutik egiten den ibilbide horretan guztian, gauza asko lortu dira. Baina ez dugu oraindik lortu, irakurle, kopuru, masa, behar ainakoa, euskerazko literatura, itzulia, behintzat, normalizatua egoteko. Ez daukagu irakurlerik. Orduan, hori problema bat da, noski, komunidadearentzat eta komunidadeari egiten zaion ekarpenerako. Komunidadeak ez badu ekarpen hori bere egiten, galdu egingo da. Orduan, hor badago nik uste itzulpengintza dela eta nolabait beste koska bat, euskeraz idatzitako lanen aldean, badago koska berezi bat nik uste kontuan hartu beharrekoa. Eta Xabier Olarrak berak ere esaten zuen artikulu horretan, inok ez du asmatu oraindik nola demontre igotzen den irakurle kopurua. Ez dugu asmatzen horretan. Eta gainera ez dut uste garai ikaragarri egokian gaudenik ere horretarako, ez badirudi datu guztiek alderantz, kontrakora ematen dutela, ez? Baina, kasu honetan ez dut egin nahi olako apokalipsiaren zera bat, inundikan ere. Baina, egia da, Euskal Itzulpengintzari dagokionez badaukagula, oztopo hori, nola behit esateko. Eta gauza asko daude ja, eta literatura unibersaleko gauza asko daude euskarara ekarrita, eta ez dira askotan 500 ale saltzen. Eta ez naiz esageratzen eri, ze 500 ale literatura universalean ez da zenbaki txarra. Pentsa, Ze asko daude literatura universalean argitaratutakoak 200 piko 300 ale saldu diranak, Zare, karo, ze argitaletxek eusten dio horri, oso zaila da. Orduan, hor badaude, koska potolo xamarrak. Ekarpenari buruz baita ere, ekarpenaren aldetik. Hitz egin dezagun, joan etorri hortaz, atzerria eta bertakoaren arteko zubigintza hortaz, akaso bi puntu diferentetatik, handu zuri askotan entzun izan dizut Prodomo idatzitako, etxetik eta etxerako idatzitako testuek daukaten garrantziaz hizketan, eta hortaz pixka bat jardutea nahiko nuke, eta gero kontrako bideari buruz galdetuko dizut. Hau da, itzultzen dugunean, atzerria ekartzen dugunean, hor gertatzen diren korapiloei buruz eta hor dauden aukera diferenteei buruz. Hasiko gara Prodomo zergatik dira garrantzitsuak etxerako idatzitako ardatza etxean daukaten testu horiek, zer daukazu buruan Prodomo idatzitako testu ezari, liburu ezari zarenean?
Bueno, gure gaiak. Homologazioaren kontua ere badago, Zak, ez? gure gaiak. Hor asko sartzen da saiakera lana, ez? Baina saiakera lan horretan unibertsitateak daukan egitekoa. Egiten duen lan guztia eta ez zaigu iristen. Ez da herrira zabaltzen. Ez dakit nola asmatu egin behar dezun, nik ari nintzenean itzulpegintzari buruzko liburua idazten ari nintzela. Ez dakit nola, kasualidade handiz, ezagutu nituen 2 edo 3 liburu, aspaldi egindako, aspaldi, urte batzu lehenago itzulpegintzari buruz egindako 2 edo 3 lan, unibertsitatean, eta konsultatu batiete besteari, eta ez zutenak haren berri, ez? Eta gero, egiten dena, baita ere, auskalo nungo, aldizkarietarako oso famatuak omen dira eta lanak egiten diranak gure gaietaz, eta guk ez dakigu. Pintore askok, Euskal Herriko pintore askok, garai batean mentzan, ni dakidanagatik, ez zekiten, ez dakizen lan bat egintzala eta dauela, eta bere lanaz egindako zerak, ez? Estudioak edo ikerketak edo danalakoak, ez? Eta kalera ez da ezalden agertzen matera guzti hori. Hori unibertsitatearen aldetik, ez? Eta orduan, Prodomo horrek zentzu asko ditu, baina bada baita ere etxeko beharrei edo ni idazle badakit liburu hau idazten dudanean, novelatxe hau idazten dudanean, novelatxe hori ez didala inungo beste hizkuntza batek argitaratuko. Ez zailo interesatzen edo oso gutxi interesatuko zaizula liburu horregatik. Baina badakit, interesantea dela guretzat. Eta zergatik ez du kontatu bere historia hori. Eta egiten dugula lana, kanpora begira, eta oso ondo dago. Baina horrek ez luke kendu behar, etxera begira egitea ere. Eta ez etengabeko etxera begiratzen. Baina berdin, argitaletxeen planteamentuak ze planteamentu diren, batzuk oso kanpora begira daude eta beste batzuk etxera gehiago, eta baina etxera begiratzeko hortan, nik ez dut inolaz ere zerbait absolutua planteatu nahi, baina alegin gehiago egin litekela etxera begira hainbat eta hainbat kontuetan. Bueno. Horra adibide ona da, lehen aipatu dugu mikroak oraindik itzalita geneuzkala, itzuli zuzu begiak handuren, netzat liburu hurik ederrenetako bat eta interesgarrienetako bat, eta gaztelaniara itzultzerako momentua nola zuk zeuk kimatu zenuen liburu hori, hor zeuden fragmentuetako asko ez zirelako interesgarriak euskalduna ezten, gure komunitatekoa ezten irakurlearentzat. Baina, hala ere, horiek kendu eta liburua bada, liburuaren beste zati batzuk badira interesanteak, eta zati horiek beharrezkoak ziren komunitatearentzat. Eta orduan hor, ez dakit zenbat horri gutxiago dauzkan gaztelaniazkoak, baina... Nola? Ez dakit zenbat horri alde gutxiago dauzkan gaztelaniazko liburuak, baina egun bat... Erdia edo lako zerbait izango da, pixka gixago, baina horrelako zerbait. Baina kuriosoa da, bezerak erderaz ondo funtzionatu duela. Erderaz gainera, zerak lehen jardun geran horretik, zergatik gaztelaniara bakarrikan kanpotarrek, zergatik ez hemengo argitaletxek ez dute baita ere itzuliko eta argitaratuko kanpora begira. Seguru,
gehiago saiatuko direla zabaltzen liburu hori Madrilen baino. Madrileko argitaletxe bat baino. Bueno, egin dugu, kumplitu dugu gure konpromisoa zeraek, eta besterik gabe hortxe geratzen da historia, edo hemengo argitaletxe bat, erderaz ere, euskal liburuak itzuli, eta kanpora beste beste, modu bat baita ere, gehiago, ibili beharrean ez dakizen bat harreman izaten honekin eta honekin halako argitaletxean jardun beharrean, ni agortu egin nintzen hortan, gora bera guztiotan, eta ez ni nahiago dut etxean argituta. Esaldia zuen argitaratu nahi, zerako, esan nahi, esaldazu interesik, konforme. Ni ez naiz jungo, irrati batetik bestera estatu guztia pasatzen, gero harretak gutxi jatzeko, eta nahiago dut etxetikan egin, da ailatzen dan tokira iristen dedile, eta hori, ja, nire jarrera personala da beste gabe, eta nik ezin dut inundikan ere planteatu beste inork hori egitea. Baina da pizka nire filosofia hemen industria editore bat, gurea, erderaz ere publikatzen baldin badu ere, gurea egotea oso importantea dela. Hor kanpo eta barruari gera, atzerri eta etxe, eta liburu honetan Idoiak idazten duen zatian, badago itzulpengintzan, esan ezagunez, atzerriko literatura euskarara ekartzerako momentuan egon izan diren bi tradizio edo bi joerai buruzko zatitxo bat irakurringo dizuet, eta gero horri buruz galdetuko dizut Idoia. Diozu, itzulpengintzaren historia bi muturreko jarreren artean mugitzen da. Jarrera horietako baten arabera, kanpoko egilea eta haren lan literarioa inportatu behar dira eta mozorrotu, ez daitezen arrotzegi izan itzulitako hizkuntzako irakurlearentzat. Bigarren jarreraren aburuz ordea, itzulitako hizkuntzako irakurleari mugiarazi behartzaio eta jatorrizko lanaren egilearen mundura joanarazi. Zenbait mendetan zehar, aurrenekoa izan da joera nagusia. Hau da, atzerritarra etxekotzea, baina 20. mendetik aurrerako joera nagusia bigarrena da. Erran nahi baita besteak, kanpotarrak eragiten digun harridura errespetatzea. Eta adibidea jartzen du, ez? Sebaldek ezin du idatzi Angel Lertxundik edo Ramon Saizar Bitoriak bezala, baizik eta euskaraz idazten duen Sebald batek bezala. Edo Ingeborg Bachmannek ezin du idatzi Itxarobordak edo Uxua Paolazak bezala, baizik euskaraz idazten duen Ingeborg Bachmannek bezala. Eta beraz, hori da kinka. Jakitean noraino behartu daitekeen eta behartu behar den hizkuntza, ordura arte, lehen esan bezala, hizkuntza horretan sekula adierazi ez dena adierazteko. Orduan, idazleak ere bai, baina itzultzaileak esango nuke are gehiago, edo are behartuago horretara ez, hizkuntza ekoizten du. Eta hori da, balen aipatu duzun, hizkuntza horri egiten dion zerbitzu monumentaletako bat, hori da, hizkuntza oparitzen digu, hizkuntza ekoizten du itzultzaileak. Eta, gidoia pasanien aurretik eta galdetzen nionez, ea hizkuntzaren ekoizpen horretan askatu behar izan dituen korapilo horietakoren batzuren adibideak jarriko hotelizkiguken. Bai, hor itzultzaile bakoitzak izango ditu noski bere zorroan pilo bat, ez da? Baina, hor aipu horretan Sebald aipatzen da, nik uste, Sebalden Austerlitzek ezaugarriren bat baldin badu da egitura sintaktiko oso berezia dauka liburuak efektu bat lortu nahi duelako. Bai jatorrizkoan, alemanez, bai gaztelaniazko itzulpen adibidez, bide batez inok irakurren nahi baldin badu gaztelaniazko itzulpena zoragarria da, Miguel Saenzena da. Gaztelaniaz ere bai. Euskarazko ere bai. Nik konturatu nintzen itzultzen hasi nintzenean, gero eta nabarmenago egin zitzaidan, liburu hori nolabait letania moduko bat dela.
hasieratik bukaeraraino. Alegia, letania esaten dudanean, nik entzuten nuen txikitako errosario etengabe bat, nolabait esateko. Eta orduan, itzulpenarekin aurrera joan ala oso garbi neukan, Sebaldek eskatzen dizkizun beste zenbait aleginen artean, hori zala garrantzitsuena. Alegia, euskeraz ere letania bat izan behartzun liburuak. Hori gabe, ez zegoen austerlitzik, ez zegoen libururik. Horrela entzun behar zan euskeraz ere. Claro, Sebaldek daukan gauzatako bat da, Sebald 20. mendeko idazle bada, baino bere idazkera oso 19. mendekoa da. Alegia, gaur egungo literatura alemanean ez dago, jende gehienak ez du idazten Sebaldek idazten duen bezala. Alegia, gaur egun Sebalden idazkera da, nolabait esateko, aleman batentzat, aleman zaharkitu moduko bada. Esaldiak ikaragarri luzeak dira, egia da, alemanez esaldiak luzeak izan daitezkela, baina esageratua dago hori. Beraz, karo, nik esforzo hori bera egin behar nuen, baina gainera egitura sintaktiko oso ezberdineko bi hizkuntzen artean. Hori da askotan, inguruko hizkuntzak euskarara ekartzen ditugunean izaten dugun zailtasunik handiena. Gure egitura sintaktikoak ez du zerikusi handirik ingurukoekin, eta horrek eskatzen du beti alegin handi xamarra. Sebalden kasuan, alegin hori izan pixka bat are handiagoa, berak ere bere hizkuntzan nolabait behartu egiten duelako. Orduan, hori lortzea izan zen, eredu hori lortzea euskeraz, eta euskeraz gauza kadentzia oso luzeko esaldiak, baina aldi berean irakurgarriak izatea, alegia irakurleak ez 8 aldiz irakurri behar izatea esaldi luze bat, ze de montre esaten duan jakiteko, hori adibidez izan zen erronka oso handia liburu horretan, eta zailtasun azkenean ere satisfaziorik handienetakoa eman zian ikusteak, nolabait letania hori entzuten nuela euskeraz ere. Hori oroar. Gero gertatzen zaizkitzu bidean nolabait beste arazo batzuei, arazo txikiagoei nolabait esateko, baina erantzun eman beharra. Sebalden kasuan bertan gertatu zen tximeletak. Sebaldek eskatzen du, Sebalden liburuetan dago 1000 gai diferentei buruzko jakintza, eskatzen dizuna oso ondo dokumentatzea, ze gainera oso gauza zehatzak izaten dira kontatzen ditunak. Eta kasu honetan adibidez zeuden, tximeletei buruzko pasarte luze xamar badago, kontatzen ari dena, eta dira kontatzen du berak, Alemaniko leku horretan, dagoen lekuan, gaueko tximeletak aipatzen ditu. Gaueko sitzak dira berez, baina tximeletak. Eta daude aipatuta izen arruntekin, ez izen zientifikoekin. Zer gertatzen da? Izen arruntak izaten dituztela tximeletek eta naturarekin lotutako gauzek, tradizio naturalista oso handia daukaten herrialdeek, adibidez Inglaterrak, Erresuma Batuak, edo Alemaniak, Espainian askoz gutxiago, eta guk, 0 kasu horretan, ez? Orduan, derrepente behar nuen paragrafo batean, itximeleta izen pilo bat, alemanez izen arruntarekin emana zeudenak, eta beraz nik ere izen arruntakin eman behar nitunak euskeraz, eta nik ez dakite zer tximeletei buruz noski, baina jakingo banu ere, izen horiek ez dira existitzen euskeraz. Orduan zer egin nuen? Lehenengo jarri nintzen harremanetan Arantzadiko biologo batekin, eta biologoarrek jarri ninduen harremanetan EHUko zoologo batzuekin. Eta haiekin harremanetan esan nien aizue, hau eta hau daukat, badakit hau eta hau latinez, alegia izen zientifikoan hau izango liakela, baina ez dakitze nola deitu beharko nituzken euskeraz. Haiek pasatu zidaten, esan nien, nik nahi dudan gauza bakarra da, zuetako batek irakurtzen baldin badu liburua, pasarte horretara iristerakoan, ez esatea, ze astakeria. Nik ze jarri behar nuen tximeleta izen bezala. Haiek pasatu zizkidaten izen batzuk, beraien artean ados jarri ziren, ze izan ziteken, eta izen hori daude Sebalden austarra izan, ez? Editoreak esaten zian, inok irakurtzez baldin badu, gutxienez, euskeraz baditu tximeleta arrunt batzun izenak. Horrelako 1000 gauza gertatzen zaizu, liburu horretan adibidez hori tokatu zitzen, eta hori lortzeko pasatzen duzu hilabete bat.
Bitartean aurrera egiten duzu, baina hori dena, pentsatzen hasten zeranetik nola konponduko duzun harremana bat bestearekin, pues, holakoak gertatzen dira liburuetan denbora guztian, batzuktan beste duzuan baino gehiago, ez? Baina hori izaten da. Eta gero, beste arazo tipiko bat gertatzen dana, edozein liburutan, gure inguruko liburuak, gure inguruko hizkuntzetatik euskarara itzultzen dugunean, generoaren kontua da. Alegia, gure inguruko hizkuntza guztiek genero gramatikala, hizkuntza gertukoenek behintzat, genero gramatikala bereizten dute, euskaraz ez daukagu, beraz horrek zesan nahi du, haiek maskulino eta femenino erabiltzen dutenean, adibidez, izen ordainak erabiltzen dituztenean, el, ella, she, he, berdintzait, el, il, frantsesez, eta euskaraz ezin baldin badituzu bereizi, ez daukagulako sistema hori, arazo badaukazu, evidentemente. Neri gertatu zitzaidan hori aldi berekorekin, aldi berekoren lehendabiziko ipuinean, bikoteak gizon eta emakume bat dira, maitaleak, bidaia batean ihes egiten dutenak, eta ipuiaren ia erdialdera arte ez dute izenik gainera. Eta denbora guztian da, alemanez, si, ea, alegia, ella izango gendukena gaztelaniaz. Derbete esaten, Kristo inbar denik, hori gertatzen da askotan, hori ez da niri gertatu zaien arazo partikular bat. Horlakoetan zer egiten duzu, batzutan trampeatzen duzu, eta beste batzutan itanoa oso ondo etortzen da euskeraz, forma lokutibuen bidez, erabiliz, alegia nizkinan o nizkian esaten baldin badez, badakitelako emakumeari zaiola gizonari edo gizonari zaiola emakumeari, eta izenik ez dute, baina berdin zaigu bi personaia bakarrik daude, eta forma alokutibuen bidez, badakigu zein-zeinieri zaion. Problema hori da, problema rekurrente bat, euskarazko itzulpenetan, behin da berriz gertatzen dana, eta beti, ezin diozu beti soluzio bera eman, liburu bakoitzak eskatzen du soluzio bat. Gehienetan, hori da beste gauza bat itzulpenekin gertatzen dena, formulek ez dute balio. Liburu batekin funtzionatzen duenak urrengoarekin ez du funtzionatzen. Eta ikusi egin behar duzu, neurtu egin behar duzu. Horlakoak gertatzen dira, guztia. Azkenengo galdera ingo izuet nik, eta gero zuentzako txanda. Itzultzaileak eta idazle itzultzaileak bainare, etengabe dauka buruan besteak beste hori itzulgarritasunaren kontua ere. Eta orain dela aste batzuk Handurekin paseo bat ematen ari nintzela, proposatu zidan gaurko solasaldi hontan Miren Amorizaren playbacken itzulgarritasunaz edo itzulezintasunaz ere hitz egitea. Itzuli da, Daniel Esarriugartek itzuli du eta Laister udazkenean argitaratuko da, baina kasu honetan biei piztu zaizue bonbila hori, ez? Testu horrek badauzkalako zailtasun batzuk kontrako bidean. Hau da, euskaraz funtzionatzen duenak, euskarazko liburuan funtzionatzen duten hainbat jokok gaztelaniara itzulitakoan funtzionatuko ote duten, edo zer arraio egin berri izango duen Daniel Esarriugartek auzi batzuk ebazteko. Laister ikusiko dugu, baina ze kezka edo, ze bonbila piztu zizkizuen. Lehendabiziko kontua apuntatu nituen esaldi batzuk honek ekartzeko eta atzatzeko, horrialdeak hemen markatuta dauzkat, baina ez etekarri liburua. Eta ezin dituta adibidea jarri. Baina oro har agertzen dan gaztelaniaren erabilera, espresioetan, batez ere espresioetan, eta kaleko martxako jardunetan eta bar, kontan izan dezagun, gaztelania ez daudela. Liburu hori gaztelaniara itzultzen baldin badegu, euskeraz jarri beharko dira espresio horiek. Eta euskal irakurleak gaztelaniazkoak, eta gazte batek irakurritako liburua, zen liburu hori gazteek irakurriko dute batez ere, hori da hizkuntza erabat egina, konsideratua eta beste marko bat duena. Baina zuk hori itzultzen dezunean gaztelaniara,
Orduan, sartu beharko dituzu, zuk hemen gaztelaniaz jarri zenitunak, euskaraz jarri beharko dituzu. Eta euskarazko hitz horiek ez dute hizkuntza potente bat adieraziko. Gure irakurleen artean eta ez da noski estatuan ere. Alderantziz baizik. Orduan, ez da bakarrik kontu hauetan itzulpenetan eta bar, eta asmatzen dituzunean hitzen bat eta bar, ez da bakarrikan hitz horren kontua, baizik gero ze kontestutan dagoen eta nola funtzionatzen duen. Bai, euskarazkoan daukan indarra gaztelaniazkoan galdezak, ez? Adibidez, bururatzen zaitezakit. Euskaraz esateak elkarrekin guarreatzen genuenean, hemen apustu bat da, eta ez, guarreatu nahi eta jartzen du, baina zu gaztelania esaten duzunean, cuando guarreábamos, ez da efektu bera, orduan nola lortu efektu hori, ez? Adibidez, etorri zaidana. Bai, eta beste aldetik, noski, neurri batean, guk jotzen dugu gaztelaniara problema daukagulako, hizkuntzarekin, eta gauza batzutan motz geratzen geralako, eta orduan gaztelania hartzen dugu. Baina erdaldun batek ez dauka zertan eginik hori, erderaz ari danean beste hizkuntza batea jotzen. Ez baldin bada, ingelesera. Baina ez katalanera edo zerak, bueno, liburua baldin bado Katalunian esatua, kokatua, hor nun bait. Eta orduan, programa batzuk badira, ze ikusik ez dutenak, linguistikakin, itzulpegintzarekin bai, baina beste zentzu batean, ez? Hizkuntzen funtzionamentuen arabera, ez? Gero beste zailtasun bat izango da euskalkiena, ez? Hori da, bai, pixka bat igual denek ez dezute eukiko irakurria playback. Playback dago, bueno, nolabait, ez edo esan, hizkuntza poligoneroan idatzia, nolabait esateko. Euskeraz, baina gaztelaniazko makulu askorekin eta askorekin, hegoaldeko euskaldunentzat oso ezaguna egingo dena, iparraldekoentzat seguruna ez, ze, klaro, gaztelania da erreferentzia, eta beraz gaztelaniara pasatzerakoan, horregatik zan Angelek esaten zuena, ez, klaro, euskeraz kontatutako gauza bat, gaztelaniazko makuluz beteta, hori pasatzen dezunean gaztelaniara, ezin dezu makulu bihurtu. Alegia, gaztelaniaz dagoena ezin dezu automatikoki euskeraz jarri, besterik gabe. Ze euskerak ez du funtzionatzen hizkuntza makulu bezala. Euskera eta gaztelaniaren artean dauden, nolabait esateko, simplifikatzeko botere harremana zentzu batean funtzionatzen du, noranzko batean funtzionatzen du, beste noranzkoan ez du berdin funtzionatzen. Alegia, lan handi xamarra dauka, erabakiak hartzerakoan itzultzaile horrek. Eta bestalde, liburuan badira baita ere, pertsonaietako batek... Beda Amonak. Amonak hitz egiten duenean, hitz egiten du... Bizkaieraz. Eta bizkaieraz dago idatzita. Orduan, hori ere gaztelaniara ekartzerakoan, nola ekartzen dezu hori gaztelaniara, zer registrotan, zer jartzen dezu. Asko markatzen baldin badezu, ez da xinesgarria, ezin dezu jarri derrepente berrizeko Amona hori, andaluziko azentuarekin, ez da xinesgarria. Berri zen gertatzen da. Hori, berri zen gertatzen da, eta berriz aipatzen da. Alegia ez da leku abstrakto batean gertatzen, leku jakin batean gertatutakoa. Orduan, hizkuntzak ez dira bakarrikan hizkuntzak erreferentziak dira. Eta orduan, nola funtzionatuko duen ispilu joku horrek, egia esan ez dakit. Ze nik ere irakurri nuenean liburua, lehendak biziko gauza pentsatu nuen, ostras, hau oso hegoaldeko novela bada. Zentzu horretan guztian, ez da? Alegia, batetik iparraldekoek nola irakurriko dute, ez dakit. Batzuk mengo referentziak oso ondo ezagutzen dituztenak irakurriko dute, eta punto. Baina beste askorentzat nik uste puntu batean izan daiteke zergatik esaten du horrela, ez duzu zertan ulertu, ez? Gehi beste alderdi hori, euskerazko euskalkiak nola ekartzen dituzu gaztelaniara.
Orduan, bueno, Bestalde, bada lehen aipatu dugun prodomo testu Hori horietako da, bat, ez? hori da. Bada, erabat, hau da, gaztelaniarekin zikinduta dagoen arren, euskaraz jakin behar duzu baita ere Bai. oso ondo, horko jokuak ere harrapatzeko, ez? Esan nahi dute aldi berean sintaxia eta daukan prosodia eta musika eta erabat euskararenak dira. Badaude euskaraz argitaratzen diren eta bat ere zikindu gabeko testu asko gaztelania jakin ezean ulertzen ez direnak. Eta kasu horietan ez dugu hitz egiten horri buruz, ez? Esaten duzu, hau gaztelaniaz ulertuko da primeran eta gainera itzuliko da esku batekin. Ja gaztelaniaz pentsatuta dago. Eta aldiz, playbackek badauka zailtasun hori gaztelaniara pasatzerako orduan, beraz ez dago hain gaztelaniaz ere. Ez dakit, liburu interesgarria dela guzti askori buruz pentsatzeko. Dena dela, liburua, oso liburu esango nuke, liburu ona dala. Arazoak sortzen dira beste pauso bat ematerakoan, ez? Baina liburuan nolabait fotografi bat da. Hori da. Garai batena, gizarteko segmentu batena. Alde askotatik, sozialki, beren arteko tratu buruzkoa eta ez dakiz. Baserri mundua, mundu poligoneroa, klase kontua. Eta euskararen aldetik ganez. Eta, bueno, alegia, esaten ari geran guztia, ez dela liburuaren kontra, baizik eta ez, egoera aurrelakoa dela, eta orduan sortzen dirala beste alegia, Danelek, azelana egin behar izan duen, irtetzen dela ere, ausardia, handia behar izan duela liburu egiteko, itzultzeko. Gainera da, hori bai dela liburu bat, itzulpenean pentsatu gabe idatzia. Eta legitimidade guztiarekin, gainera. Hau da, zuk zure komunidadearako idatzitako liburu bat, eta liburu... Arazoa zuria da. Hori da, efectivamente, behingoatik agazoa besteak daukate, baina egia da, bueno, nik gustora irakurriko dut hori erderan, zabe? Baina Mirenek esan dezake lasai asko, ez ni konpon. Hori da, bai. Egin nahi nuena egin dut eta problema izango litzateke txarra baldin bada liburu. Gainetikan txarra. Bueno, zuen txanda, ez dakite tarte honetan galderaren bat pentsatu bezuen. Bai. Mikrofonoa pasatuko izu streamingez ere entzun dadin. Idoiaren kontuak. Bat galdera. Zei zen ziren tximeleten horiek esan zizkizutenak? Zei zen? Gutxi gora bera. Tximeletenak zei zen proposatu zizkizutenak. Horiek dira, berez, berak aipatzen ditu, alemaniko dana... Ez, euskerazkoak. Berak emandak, zei zen dira? Nik jarri nituen itxu-itxuan, zoologo hauek esan dizkidatenak, pasatuko izkitzu nahi bali badezu, Baina, alegia, hori etzegoen jasotka, kontua zen, ez da etzegoela tximeleta izen hoien itzulpena, baizik eta kontua da, ez dakit, tximeleta bat baldin bada, firurus, tubururus, latinez, hoiek, tradizio naturalista handia daukaten herrialdetan izaten dituzte izen arruntak. Badakit, adibidez espainolez lenguan aurkitu, irakurren un artikulo bat, txorien izenez, eta esaten zuten jendeak bereizten ditu pajaritos, pajarracos y pájaros. Punto. Hori espainolez, euskeraz, esanet izen arruntak, herri izenak. Orduan, claro, novela batean ezin duzu itzen zientifikoa jarri. Orduan, hori, zei izen ziren. Nundik atera zituzten? Nundik atera zituzten, beraien artean agildi ziren eguneko tximeletan izenak batzuk ja izen arrunta bazituzten, eta gaueko latineko izenak baliatuta intzuten, beraien artean, tartean kepaltonaga zegoen tartean. Erabaki zuten, baina noski asmatuak dira, erabat, ez dago tradiziorik inundikan. Alegia, haiek nik esan nien, nik
esaten diazutena jarriko dut, zeneri berdin zait, fi, fu, fa, edo zer gauza gartzea. Tein zuten azan, asmatu haiek eguneko tximeletetarako jada nolabait ezarrita edo erdi finkatuta dituzten moldeekin, latinez zituzten izenak baliatuta, asmatu zituzten, horietarako izan zituzken batzuk. Bai, pensatu eta olako zerbait izango zala. Bide batez, hemen ni hortzaro asko gogoratzen naiz, toki hontan, ikastolaz, blokak gordeta dauzkat ikastolakoak, eta bada horri bakoitza zen lan bat. Horri bat, tximeleten izen zerrenda bat dakarrena, eta jartzen du marrazkiak, tximeletenak, exacto goratzen. Zenbat izen ditugun euskeraz hori esateko. Tximeleta esateko. Eta 10 bat izen edo. Horregatik ez dugu behin ere mariposa esan behar. Alegia, nahiko ditugu aukeratzeko. Bueno, beste kontuak. Bat, Euskal Itzulpena ez dela serio hartzen, ez dela irakurtzen, eta bar, bueno, bai, baina azkeneko bolaran nik entzun ditut, 2 esaldi edo 3, pixka bat, adierazten dutenak, batek irakurtzen dula, euskeraz literatura irakurri nahi dulako, edo egile hau gustatzen zaiolako. Eta ikusi du liburu euskeraz, eta irakurri du euskeraz, miraria. Orduan, hasi dira olako miraritxo batzuk gertatzen. Oso gutxi eta txikiak, baino hasi dira. Bira, adibide bat jarriko dizut gainera horren inguruan. Neri López Basanguren irakasleak, zuzenbideko katedraduna edo da, beste kontu baterako itxein behar gendun beste kontu bate buruz, eta berak esan zidan, bere euskaldun berria da, baina aspaldiko euskaldun berria, baina berak esaten zidan, nik kanpoko literatura euskeraz irakurtzea zan oraindik lortu enuen gauza bat. Alegia, euskeraz irakurtzen nuen, euskeraz sortutakoa, baina itzulpenak ez beste jende asko bezala. Eta esan zidan, azken urtetan irakurtzen hasi naiz itzulpenak, eta harrituta nago nolako izkea literarioa dagoen itzulpenetan euskeraz. Alegia, esate izute hori, efectivamente, nik ere batzutan miraritxoren baten berri entzuten dut, ez? Baina... Baina, oain urte batzuk, igual izango dira 10 bat urte, edo, irakurri nuen idazle famatu bati, euskal idazle famatu bati egindako elkarrizketa. Talako batean galdetzen zioten, baia irakurtzezun literatur itzulia euskeraz. Eta esan zuen, ez. Beak euskeraz irakurtzen zitula, euskeraz sortutako gauzak, eta gainerako literatura irakurtzezula jatorrizko hizkuntzan. Eta jarri zuen adibide bat. Eta adibidea zen, une hartan irakurtzen ari zen liburua, ez dut esango zein, pistarik ez emateko. Idazle estatu batuarra, inglesez idazten duna. Eta ura irakurtzen zuen bere erderan. Eta erdera hori etzan inglesa, jakina. Bueno, orduan hori idazle famatu batek, euskal idazle famatu batek. Eta zatez, bueno, apaga y vámonos, osea. Bueno, hori bat, baina hori pixkana aldatuko alda. Hori bat. Eta gero bestea, nire esperientzia, ez da bat ere zurea bezalakoa idoia. Nire esperientzia da, nik eukin nahi izan dudala editorea beti, gehienetan izan dut, ez beti, nire editore kutxuna. Inazio Mujika da, zuzentzaile eta proposamenen bat, eta bar. Bide batez, bada argitaletxeren bat asko argitaratzen duna, baita itzulpenak ere, zuzentzaileek ere ez daukana, zure ardura da. Guk zuri eskatu, eta zuk bialtzen duzuna hori aterako da. Hori dago orain. Bueno, galtzen enez, zuk esaten zenun galbae hori... Esaten duen? Galbae hori, argitaletxera bidali baino lehen lana, nik hori ez dut euki, bain ere,
eta ez daukat. Nik dauzkat lagun itzultzaileak eta egin izan dizkiet, eta egiten dizkiet askotan galdera jakinak, konsultak, hau edo bestea, edo arazo hau edo bestea. Baina ikusi izan ditut beti izerdi batean, eta enaiz ausartu, esatera, aizu, begiratuko diazu liburu hau osoa, Ja. argitaletxera Bialdorretik. Enaiz ausartu, eta orduan, ez dut behin ere egin, nik zuzendu izan ditut, uste dut, 3 liburu. Lagunenak, udan, en fin, bueno, demora naukan, eta liburu interesatzen zitzaidan, eta baina nire inguruan bintzat ez dago, Ja. bada lotura itzultzaileen artean, baina lotura da, gauza jakinak eta puntualak. Hortik aurrera ja ez. Orduan, esan ere... Banik sorte handia izan dut orduan. Bai. Hori azpimarratu nahi nuen. Sorte kontua da. Beste inor? Bai. Itxoinek, mikrofonoa pasatiz. Niko ganauet. 184garren urtean, 185, jingolismoa aipatzen duzu, ondo? Bai, pixkat horren inguruan eta grazia egin zidan, ze jingolismoa pasa dela anglo-kulturala, Inglaterrara, eta bai Trump eta bai Netanyahu ere jingolistak omen dira. Aipatzen duzu, referentzia izan daitekela jainkoari, Salazar, irati inguruko eremuetan eta aezkoan eta jainkoa, jinkoa esatea, eta jingoa, kultura, Inglaterra eta Iparraldea eta menperatu zutenean Erdi Aroan, 12 mendetan, eta beraz, anglo-kulturala pasazela, konzeptu hori. Nire ustez mereziko luke gogo eta, zer bitzen zaizu, besterik gabeta. Nik lexikografia aldetikan, kultur aldetikan, orientalismo aldetikan, eta oso urrun joan daiteken konzeptu, kategoria iruditzen zait, erlijio aldetikan. Bai, bueno, jingoismo ez nahi inoiz, behin baino gehotan aipatu izan dut, jingoismoaren hitza eta hitzaren bidea eta hori, eta niri interesanta egiten zait, hizkuntza guztiek dutelako uste dugun baino, askoz ere, posible gehiago, zerak egitearena, eta ustez dezun bezala, batetik bezera iristea zerak. Ni liburan jatzen dut hitz bat, gure artean asko esaten duguna, Handago, handago. Atarramendu, ez. Ez, zein zan. Segitun esango dut, bakatu. Atorrantea. Atorrantea. Neri nork esan behar zidan, eta ez dakit oraindik ere, euskara etzela hori. Niretzat hitzetan euskaldunenetako bazan. Eta Ego Amerikako idazle baten esaken novela batean, irakurtzen dut, ez dakit, atorranta gainera, femininoan jarrita, hitza. Euskara dan jatorria, edo hango tribu batena dan, berdin zait. Hitzek nola egiten duten bidea, eta nola egin duten euskarazkoek kanpora, eta besta gureak etorruten, eta hainbat hitz oso denbora gutxian ere, nola ja guk santifikatu ditugun etxerako, eta ontzat ematen ditugun. Eta, jazta, niri esango lidadeke, orain dela 40 urte, hitz hori ez dela hitz jakin bat ez dela erabiltzen,
eta baina handikan 40 urtera erabat natural egin zaigu eta denok erabiltzen dugu, bai erabideetan eta bai noski gure jardunetan. Eta horiek mugimendu horiek nola egiten diran. Hizkuntza marabillosoa da. Nola da, torrea botazunean jainkoak, gauza ederrak ere egin zituen, azkenean hizkuntzen arteko jardunak ere gizakiok egiten gaitu gizaki. Hizkuntz bakar batek egingo gintuzkeena. Azkenean, diversitatea, hizkuntzek diversitatea adierazten dutelako. Dena dela, ez diguzu esango, ez dela xelebre xamarra, Trump batek eta Netanyahu aipatzen duzu hor testoan eta jingolistak diren. Bai, azkenekoa, ez? Ja, zortzirak eta... Bai, Idoia, nik uste dut, esan duzula gaur egungo argitaletxetan ja ez dago hizkuntz zuzentzailerik. Esan nahi dut? Ia, alegia, ofizio bezala. Esan nahi dut, eta ez dut ustea gainera argitaletxeetan bakarrik gertatzen danik. Gertatzen da, nik uste dut, mundu idatzi gehienean. Prentsan garai batean zuzentzailea zen figura oso importante bat, eta gaur egun prentsa irakurtze besterik ez dago zenbat porru dauden ikusteko. Nire galdera da, ea nola baloratzen duzun hori, edo baloratzen duzuen. Ea ondo dago edo... Ez, nire ustez tristea da, esan edo. Gauza bat gertatzen ari da nabarmena nik uste dut, eta da liburuak berdin zaite euskara sortuak edo itzulpenak izan. Prozesu hori, prozesu komplexu bada, esan eta esku askotatik, eta leheno ala zan, espezialidade diferentetako, diferentea zeukan jendearen eskuetatik pasatzen zen, azkenan artefaktu hori ateratzeko. Prozesua oso findua zegoen. Eta nire ustez gaur egun gertatzen ari dana, da fintasun hori galtzen ari da. Alegia, editoreak egiten ditu gauza batzuk, zuzentzaileak egiten ditu gauza batzuk, argitaratzaileak nolabait denak egiten zituen gauza batzuk, funtzioie guztiak gero eta difuminatuagoak daude. Askotan arrazoi ekonomikoegatik, eta euskal literaturan gertatzen dena oso nabarmena da. Esan edo, prozesu horiek erabat bakanduta egoteko ez daukagu potentziarik. Tristea da, baina hori da. Baina horregatik justifikatzen den nik zuzentzailerik ez egotea? Ba ez dut justifikatzen. Argitaletxe batean egon beharko luke zuzentzaile, gainera zuzentzaile oso jantzi bat. Ez... Esan nahi dut, gauza komplikatuak ebazteko gaitasuna izango duena. Eta hori zer gertatzen da? Hori gero eta gehiago, eta nabarmen gainera, argitaletxera iritsi baino lehen gehienetan konpontzen ditugu, behintzat gauzarik handienak. Gerta daiteke, gero, bazuk esaten dezuna, koro adibidez, Inazio bat bezala tokatzen bat zaizu, Inazio karrapatuko dizkitzu seguruna, begira hau, begira hura. Baina hori, salbuespenak dira, daudenak salbuespenak dira. Eta esango nuke, relebo gainera generazionalik ere, esan edo seguruna jakintzaldetik ere egon liteke transmisio hori. Baina eske, inok ez du ordaintzen jalan hori. Eta beraz, zeinek egin nahi du. Horregatik esaten dut, gure mundu txontan, horietako lan, tarteko lan horietako asko, egiten dira muixutruk. Batzutan, ez dagozelako beste erremedioik, bata besteari galdezka, eta beste batzutan suerte gehiago baldin badakazu, lagun taldetxo batek irakurtzen dizulako, horien artean, adibidez Joan Garzia baldin badago, itxeizu eundoko garbik eta baina hola da, esan ez inok ez ezala pentsatu parte hori ez dakit nola profesionalizatuta dagoenik, ze profesionalak badaude, baina ez zaie ordaintzen lan hori egiteko. Orduan. Eta, klaro, argitaletxeek ere nik ulertzen den neurri batean. Liburu batetik, 300 ale saldu behar baldin badituzu, zenbat gastu egin ditzakezu. Oso gutxi. Oso gutxi. Tristea da, baina hori da kontua. Bueno,
Ontan txeutziko dugu, 8 eta 10 edo talaurden edo ia laizter. Baita, hamar. Baira. Gogora hasiko dizuet urrengo zikloa. Irailaren 24an tertulia izango dugu, ez dakit tokirik badagoen oraindik izena emateko. Bai, Jule Goikoetxearen politeismo bastartari buruz arituko gara Errege Katolikoen kalean, Koldo Mitxelenaren egoitzan. Urriaren 15ean Danele Sarriugarteren beste zerbait nobelari buruz, eta urriaren 29an hemen bertan, horrelako solasaldia izango dugu, Danele Sarriugarteren eta Jule Goikoetxearen artean. Beraz, gonbidatuta zaudete, bai tertulian izena ematera, bai una etortzea ere, eskerrik asko, eta laster arte. Bueno. Eskerrik asko. Bueno.